Mikel Unzilla gaur, tamales, lidergoa galdu duzu, baina berriro ere erakutsi duzu Iruñarreko itzuli honen txirrindularik indartsuaz nazeala. Tamales, gaur erasoaek gain egin dizute eta ezin dituzutena kontrolatu ahal izan, eta azkenen bai txirrindulari aurren izan dituzu. Hala ere, segundo bakarreko diferentza, hirugarren postua sailkapen nagusian, lehenengo Nafarra, beraz bihar dena erabakiko da eta zu lehia bete-betean zaude. Bai, eta paso gorra izan da, zati ba, jarri egute ba, lehenengo kilometrotan esterratua, eta fan nahiz ba, recto kurba batien, eta ba, bueno, gero ba, rapatu dio, bueno, rapatu dut pelotoia, eta, bueno, eta fan dira, ba, fan da grupo bat aurretik, eta ba, ekipo guztia jarri gara ba, tiratzen, eta hor ere desgastatu gara. Eta madozen ba atakatuet eta ba iraziet ba mendateko sailkapena, eta bueno ez ginen ba ulertzen grupan, eta fanda ba Imanol, eta bueno gero ere fanda Bestiat, eta bueno jarri gara Aimaretani bat iratzen, baina azkenean segundo bat, bueno, segundo batengatik galdu dut. Bihar Zalditxurian dan erabakiko da. Bai, oza, bihar etapa oso ba oso luzea da, eta bai, ba segundo hori ba rekortatzea basatuko dugu. Sorionak eta zorte on. Eskerrik asko.